Iragarrita, ez zegoen berarekin elkarrezketa egingo genuela Alex Txikon etxetik, ikusi duzu Alex Txikon, besteak beste etxean geratzea erabakitzen duen protagonistetako bat, Alex Arratsaldeon, behin egongo alkarren onduen eta beitu, zelan egon behar garan. Bai, gu pentsetan, oin aste batzuk Nepalen ibili garen eta inongo kontrolik gabe, gure erara, gure kasara, eta nuke esango hau etorriko zala, ez? Orain pentsatuz gustura gelituko gitza izan Nepal aldean. Alex, apurtxu bat erantzukizunez, eta berehala, bueno, hitz egingo dugu, ezta? Zelan ibili zareten, eta bere estetik hirugarren buelta hori egin eta gero, bueno, animuek zelan dauzen, bai, Alex, apurtxu bat, bueno, erantzukizunez, etxien geratuta, koronavirus esango dugu gainera, eberesteraino iritsi dela, eh? Baita ere, ez, orain Nepal guztia eta itxita dago, Nepal, India, eta bar, baina, bueno, orain ikusita egoera nire ustez ez da txantzatan ibiltzeko, eta orain erdi oporra bezala hartuteko bez, eta besta supermerkatutara joan eta danagaz amaituteko, ez, nire ustez, ba, bueno, ba, pazientzia auki behar dugu, lasaitasuna baita ere, eta ikusita zer dagoen, ba, bueno, etxean badeko guz zeregin asko, ez? Nire kasuan, jaski, zaiatuten az, orain, argazkiak eta bideoak grabatutakoak, ordenatuz, idazteko tarteak hartu, irakurteko, etxean internetadeko gu baita ere, eta zenbait dokumental, eta, bueno, danetik ikusteko eta ikisteko, ez? Egin beharko dizut galderie, gero geuri gomendatzeko iazte liburu da ze serie, ze dokumentale ikusten zabiltzen. Alex, esan diazu, pazientzia, lasaitasun egoeraren aurrien, ikusi zer dauen eta horren arabera jokatu. Apurtxuet, zeboi gertatu zaizuena Everesten, hirugarren aldian bebai, neguan oksigenoarik Everestera igotzeko alegina, ezinezkoa da dauzen baldintzakaz, azkenien zeuen bizitza beharrezkoan jartzen egon zarete? Bai, esango nuke iazki batez ere aldaketa klimatikoa. Aurten, bueno, oso gustura egon ginen Antartikan, penintxula Antartikotik dala munduko lekurik eta derrenetarikoa. Hortik Amadablan eskalau gendun, mentze gabizik usten horrein Amadablaneko tontorreko irudio bakatu, kristen egure alde derra asko gozatu gendun, da beresten baita. Baina, 7000 metrotik gora hor asko aldatzen da dana, eta batez ere beresten aurkitu gendun, aurreko bi saiakeraka salderatuz, harri asko erortzen zirela, adibidez lehenengoko Everesten martxoak 6 euki gendun ure lehenengoz bekan palekuan, eta aurten ure euki dugu barra-barra egunero bekan palekuan. Ure ezagerau errekatatik, eta isosturi dagoen errekea normalean, bigarren kanpalekuan baita ere topatu gendun ure, ez? Orain dela 3 urte, zain zuzen ere akordatzen az, egon bidela 42 °C temperaturatara, izozkailu bat da non 3 ordu eguzki izpie baino ez dut zuzela joten, eta aurten esatea ure topau dugule bigarren kanpaleku horretan, ez? Be kanpalekuan egoten ginen 8, 10, 12, askotan 20 °C temperaturata baita ere, baina hain 3 urte, ia 20 °C temperaturatara egon ginela bekan palekuan, ez? Horri ikusten duzu zarriek, orduen aldaketa klimatikoak kalte handia indosku, ez? Eragin izuzena deko, eta azkenengo saiakeran, metro bat elur erori askun azkenengoko saiakera horretan 32 bat ordutan, eta ezin izan genuen ez zebez egin. Arratsaldeon, Alexana naiz. Bai, orain aldaketa klimatikoa aipatu duzu, eta behin da berriro azpimarratu duzun terminua da. Ez da, horrek esan edo, ja mendia ez da inundik inora izango sana, eta ez dakit ondorengo espedizio edo ondorengo erronkei nola eragingo dien horrek kalterako, ez da? Bai, neguko espedizioan alda guzti be, bueno, ondino temperatura aldetik eta basuak izaten direz, baina nire ustez, adibidez, ez dakit zeren egongo da udaran koronavirusa udala eta, baina Pakistanen eta zenbait tokitan non temperatura parkatu ez direz hain bajuak, hor eragin zuzena egongo dela ziur nago, ez? Adibidez, penintxula Antartikoan egonda gagoz, 2006 urtean, aurten, hau da, 14 urte beranduago egon gara bertan, eta Juan Ramadariagaz batera, eta 1500 metrotara egon, 1500-1600 metrotara egon da, akordetaraz, argita garbi, ezke uren zuten genuen,
zun, ez? Hori entzuten zan, metro bat gitxi gora bera, elurrazpien uri korritzen zauen, ez? Eta hori ez da normala. Aurten ganera, ez dakit, ustote otzaia bosten edo lako zozer, registroetan konparatuta barkatu, esango genduke, registrorik eta altuena markatu dela penintxula Antartikoan edo Antartidan, amazortzi edo 19 gradu gueltan, ez, edo 20 gradu gueltan, ez. Gu kanpoan egon gara, baina hemen ere, negu ez dauela hain hori entzun dugu, ez, 20-20 graduko temperaturatara hemen ibilizarela Euskal Herrian, ez, horren aurrean ez dakit zer egin aldan, baina gizarte honetan eta kontsumo tasa hauekin eta Asian eta ez dakit, orain momentuen 7.000 milioi biztanle gagoz planetan, eta datozen urteotarako hori gorantza dator, 10.000 milioi biztanle izango garela datozen 20 urteotan, orduen ez dakit, konponbidea zein dan. Lehenengo pertsonan ikusi zu, Alex, kontatzen zabiltzen ez da, izotzezko bide bat zeharkatu behar eta ure dau, esan dakue, elurre estatuta egon behar zan leku bat eta ikusten egon gara zelako, arri bolak zeuden eta arri zepe bai zeuden gana. Hori da, iazki bigarren kanpalekua, 1500 metrotara, ezken kristona da, hor behiz dola. Esan zune, 40 gradu 0 azpitik egoten dan leku bet, izotza, edurre urtute eta arri bola horiek zeuden gana bebai, eta orduen momentu baten, zuepe plan bat egin behar, betiko bidetik ezin juen, horrek arrizek zuen gana etorritxe, nahi dut esan, Alex, horren beste prestaketa, horren beste lan, horren beste mapa egingo zenituztenak emeti juen, handi juen, geuze bata prestaketie, eta beste geuze bata, suerte txarra izan duzue, iztripuren bat bebai baten batek, eta gaixotasunen bat bebai beste batek, baina prestatu arren, esan dakue, lehenengo pertsonan ikusten zabiltz, hau dan aldatzen duela, eraginak, eberesten be, gure, bizi moduak eta kartzen aldaketa hauek eta klima aldaketa eta bar, azkanien ezin eskua izan dela. Bai, ezin eskua ez da, euki berda sorte pirintxo bat, toki aproposenean, momentu aproposenean baita ere egotea, baina ikusten dugu nola bait, gaur egun dakigunagaz eta azkenengoko hiru zaiakeratan ikusita, ez, lehengoko urtean heldu ginen 8.000 metrotara, bigarrenean apurtxoet beratxoagoan, eta ingoan di apenas hirugarren kanpalekura heldu garela, ez. Egi esan behar da baita ere, azkenengoko bi zaiakeratan, lehengoko bietan markatu, ia hiru hilabete pasadugu zela bertan, aurten hilabetetzo bat egon gara, baina ja klimatazioakin, eta dakigu zer egin behar da, baina aldaketa klimatikoa barkatu, gutzako eragozpen handie da, eta hemen gabiz ikusten, irudiak kumbukoko glasearrekoa baita ere, gorantza zelan gabizen, eta nire ustez izango genuke, sorte pitintxu bategaz, eta purbet eguralia lagunduta, eta baldintzak, posiblea noski dela. Zu gainera, entzun dut olan elkarrizketan baten, esan izan duzula, zeure burua sasoiko benetan ikusten zendula, igual sekula baino beto, ez da erronka horri aurre egiteko. Joe, aurtenan ikusinaz oso ondo, batez ere fizikoki, psikologikoki ere oso ondo, burue beretokien, beti ukiten dut, edo beti izaiatuten azaldan horrien burue beretokien ukitea, baina aurten, ez dakit prest, eta gero fizikoki ere oso ondo, eta eldu eberesteko bekan palekura, eta jode, sasoitzu, kumbuko glasiarra benetan, ostra, tarte korapilatzua da, non arrisko asko dagoen baita ere, eta aurten, benetan, burue, ondo, zentraute, indartzu, eta inoz baino beto, eta ez dakit, azkenengoko bizpairu urtetan, bai girtotela hori, ez, urte sasoitzu eta indartzu, ez. Alanda guzti be, entzio bertan 38 urtegaz, igual gure onenean egongo gara, ez, agian horretik izango da. Ezokin zalantzarik, badako zugu, Alex, ze gogo eukidun guztuka zegoteko ingu, hau behatzeratu ingu. Alex, badako zugu, barriro, ekiteko ni, badakidalako nenatzen dauen beste lan, dauen beste babesle, zema gauza behar diren honetarako, elburua da, eberestera igotzi, neguen, oksigeno barik, inok egin ez duena, oso prestatuta zaudete, burua ondo, 38 urte, sasoie, badau gogorik? Beste zaiakera bat egiteko, ez dakit, porque ikusita hori da, lehenengoko zaiakeratik eta gaur egun zer egin dugun, eta zelan dago zen geuzek,
Ba ez dakitoitzen momentu zer esan, ez? Baina gogoak, mendire urtetako eta jo, nite ziatzen egon nintzen etxera bueltatzeko eta bueno, bezkaratzeko tatzea eta aurret ez da izer eta orain deko gunagaz ez zer ez ezin da egin, baina gogoak az beti mendire joateko kriston gogoak az eta benetan ilusinoa gaz, ez? Orduen motivazioa baldin badago eta badekozu gogoak geuz egiteko, ba beti espeizinoak eta beti urtetako gogoak az, ez? Alanda guzti be, gukeuk ez dugu behar beti 8000 metotako mendietan hor gozatuteko, ez? Hemen Euskal Herrien edozein mendietan, edozein txokoetan ba, gozatuten dugu, benetan natura maite dugunok. Bueno, egin kontuan izan Urkiolara be ezin gara lajun, momentu ontan behintzet. Pentsatu dut, gainera, zeurekin elkarrizketatuk behar gendula eta esan dianean Ilaskik, pentsatu dut, egoera hau ikusita, eta Alex Txikondan ipurterriakin, eta lehen esan duzu, internet eta liburuak eta pelikulak eta, baina, bueno, zapai hori jaisten joango da, etxeko zapaie. Baina badagoz gauzak egiteko, eta orain, ba, lehen irratetik bai esan dut, ez da txantza bat, ez? Eta gainera nire ustez, geuz asko agian ez direz esaten, orduen, ba, esaten badozko etxean galdituteko, ba, bitu, nik esan behar dutzut, hainbat WhatsApp taldetan gagoz hor, eskaratzaien artean, mendizalen artean, eta ikustet, ba, zikeran gure gremioen edo gure pasiñoa gaz, maite minuta gagozen guztiek, ba, jende asko arduraz jokatuten, ez? Orduen, arduraz jokatuten baldin badugu danak, be, geuzek hobetuko direla harinago argidekot, eh? Nik ez dut uste lan da guzti, ba, ma boste guntzolik izango direzela, eta badinotzuet, ba, liburuak irakurtzeko, dokumentalak ikusteko, ba, ez dakit geuse asko, ba, normalen ez dugula astiri, ni neu beti biltena eskorrik eta prisaka mila lekutara joateko, eta beti berandu, eta beti ezin heldu, ba, bitu, ba, orain etzean, eta eukiko guaztie, ba, beste geuse asko egiteko. Ba, hasieran esan zutena, ze liburu, ze serie. Ze liburu. Ze gomendatuko digu, ze menu izango du gaur, Alex Txikonek ikustatelako hor, sukaldeko trapue hori berdie guai daude, bai, orduen ez da gizukaldatzen zuen, bai, hauz, dekoraue oso guai dau, hemen danon etxietara sartuko gara. Alex, ze menu, ze liburu, ze plan gaurko? Ointxe bertan amaitu dut arraiko aiterei, eh? Horri gauza, bebai... Amentala da! Amentala da, bai! Amentala, jale. Perutik ekarretakoa, bitu. Hau, igez, perutik ekarretakoa. Guztietan, Peru jartzen da hor gaien. Bai. Ze liburu gomendion? Menue berdura purtso bat, eta ez da augirik ez zebez. Triste samar, baina, bueno, hola ze dauz gauzak, ez? Hainbesteko kola ikusten direz telebistatik eta irratitik esatot, bueno, azkara urtengo erosketak egitera, eta, bueno, beste batzuk ustute daurien bitartak geuk, ba, bueno, etzeko erreserbakaz tirauko dugu. Gero dokumentalakaz, azite, ba, bitu, guztetan jara asko, historia, bigarren mundu gerra, eta, bueno, ba, dokumentalazko ikusten dolaz, bigarren mundu gerren inguruan, ez? Asko deko daz ikusite, baina, bueno, odin jo beste asko, gaur adibidez ikusiot bat Maldinatako gerran inguruen, eta biko gerran inguruen aurten egon ginele bertan, eta gero liburuagaz, nabil, Andrea Gazin bibliografia bategaz, liburu ederra, eta, bueno, ba, mendiko beste liburu askogaz batera. Aprobetxeko dut baita ere, komentatzen, ba, Unai Ormatze gaz batera, eta zua gitaletzekin batera, atara gendulegu baita ere, liburuzka bat oso polita, publiko guztientzako, eta aukera bikaina da, orain koronavirusan kuarentena honekin, ba, irakurtzeko. Ba, ederto, Alex Txikon, zita atzeratuta daukagu. Eskerrik asko, gurekin bat egitearen, egun oso harraru edalako eta badaukagulako geururorekin kontzientzia hori ez da, etxetik lan egiten dagoena, etxean geratzen dana, eta guamen bizitza normalarekin jarraitu nahian, baina esan dakue oso respetagarria, hemen etxien geratzen dana, eta holkuak jarraituta, guretzat plazer bat, zugaz berroaitzi, Alex. Eskerrik asko. Baita, aberria laster gauzen. Gerarte, gerarte.